Euskoa da gaur egun Europan dagoen moneta, tokiko moneta osagarri garrantzitsuena. Gaur egun 4,3 milioi eusko daude zirkulazioan, Ipar Euskal Herrian. 4.000 erabiltzaile partikularretik gora ditu, 1.200 enpresa baino gehiago, herriko etxeak, administrazio publiko ezberdinak, elkargoa bera ere, guztira 6.000 erabiltzaile baditu. Bada tresna ekonomiko bat, erosteko balio digulako, baina eragin sozial handia daukana, oarsoaldean planteatzen ari gana da, bertan eta bertatik egindako prozesu parte hartzaile bat egin behar degula, eta horretarako orantxari geha oarsoaldeko batzordea sortzen. Proiektu honi buruz, gehiago jakin nahi baldin badezue, aste honetako hitzan, erreportaje interesgarri eta mardula izango dezue, zehaztasun gehiagorekin. Beraz, irakurri eta hasi prestatzen Euskaren funtzionamendurako.